Bai, egunon. Bueno, gaurko plenoan gertatuko dena eta gertatuko ez dena kontuan hartuta esan dezakegu Santurtzin 3 mozio mota daudela. Lehenengoa da oposizioak egiten dituen proposamenak Santurtzi hobetzeko. EAJaren iritziz eta erabakiz mozio mota hauek ez dira plenoan eztabaidatu eta bozkatu behar. Bigarrena, beste instituzioei egiten zaizkien eskaerak, Santurtzirekin zerikusia izan edo ez izan. Horiek, gaur, stop desauzioen proposamenarekin egingo dugun moduan, udalbatzara iristen dira, eztabaidatu eta bozkatzeko. Eta hirugarren bat, eta berria da, guk udaletxe honetan gaudenetik ikusi ez duguna inoiz, udal gobernuaren proposamenak. Horiek bai, horiek plenoan eztabaidatu eta bozkatu daitezke, zergatik udal gobernuarenak direlako. Eta injustifikablea dena justifikatu behar ez izateko, mozio deitu beharrean proposizio deitzen zaie. Hitz bakar batean laburbildu behar izango bagenu udal gobernu hau egiten ari dena mozioekin, zalantzabarik eta zoritzarrez lotsagarria izango litzateke hitza. Erabat injustoa eta antidemokratikoa den egoera honen aurrean, EH Bilduk bi aukera dauzka. Bata, zuen errezetarekin erantzutea eta ezeskoa ematea gai honetaz hitz egiteari. Eta benetan esaten dizuegu, tripak eta bihotzak hori esaten digutela. Baina bigarren aukera bat ere badago, eta hortik joko dugu EH Bildutik. Guk demokrazian sinesten dugu. Guk pleno honetan edozein taldek egiten duen edozein proposamen eztabaidatu behar dela uste dugu. Guk argudioen bidez konbentzitu nahi zaituztegu, naiz eta batzuetan agian gure iritziak ez irabazi. Zuek aldiz, galtzeko beldur zarete eta eztabaida bera ukatzen diguzue, guri, sei zinegotzi hauei. Eta gugan konfiantza jarri duten 5.682 Santurtziarrei. Eztabaidatu ezazue, bozkatu ezazue, irabaz ezazue. Guk ez dugu oztopatuko. Hori, salaketan moduan, jakin ezazue ez dugula parte hartuko. Ez izkutuko mozioak aiordenean sartzeko momentuan, ez eta osteko bozketanet. Hau da lortu duzuena zorionak. Ados egonda planteatzen den testuarekin, gure ekarpen asko jaso dituena, por cierto, ez dugu eztabaida honetan parte hartuko.